like putting makeup on my cheeks. Do what I want. Love every single part of my body. Top to the bottom. I'm not a supermodel. Aurre iritsi zutetako mundu batean bizi gara. Non gehiago eragozten duen polita edo atraktiba izatea, bihotzon bat izatea baino. Non gehiago axola duen argala izatea, jarrerak baino. Maite zaituenak ez dizu eragingo zure erlaiz bat bera ere aldatzen. Besteak diren bezala hartu, baina ezer baino lehen onartu zu zeu. Ez zaitez mundu guztiaren gustoka izan, zu zeu ere nahiko duzu. Everybody stares at me. Not into fancy clothes. I'm rocking baggy jeans. Getting too close for comfort, but comfort is what I need. So I eat my body weight in chocolate and ice cream. Sexy ez da neurri bat, kaloria bakoitza ez da gerra bat, zure gorputza ez da gudu zerai bat, zure balioa ez da eurotan neurgarria. Emakumeek hilero sufritu behar izaten dute, gizarteak ezkiez ikusteko edo haien atzean haiei buruz ez hitz egiteko. Eta dena, hanketan, besapetan edo ingletan hilak izategatik. Baina gizonei ez, gizonei berdintzaile gorputz osoa hilez beteta badute. Nahikoa da. Neska batek depilatu nahi ez badu, ez da antigenikoa delako. Ez duelako bakarrik sufritu nahi. Fisikoari bakarrik erreparatzen dioten eta perfekzioa baino bilatzen ez duten pertsona batzuk bizitzarako bakarrik gera daitezen. Nahikoa da, gauez emakumeak ere etxera lasai joateko askatasuna daukagu. Parrandatik bueltan, lanago ez egin eta gero, kirola egin eta gero. Nekatuta gaude, eskubidea dugu lasai ibiltzeko kaletik. You know I get depressed. Are you impressed with my honesty?